Segunda claqueta. Toma 2. Bueno, itxoin, hasi baino lehen. Es que, claro, tiene que enlazar esto. Bueno, hasiko gara eta galdetuko dizut. Porque daukatuko una confusión. O sea, que sí, buruz itxegita, si te soy sincero, o sea... Vale. ¡Ongi etorri, Maketxi Ratio Jan Andreon! Ongi etorri, berriz ere bueltan gauz, hemen, Maketxi Ratio! Eta gauz, ez gauz bakarrik. Gauz, etorri zen, egin nahi nuen galdera, nola gura duzu deitzea? Porque me dio como la confusión. Egia. A ver, es que claro, gumpan... Nahi duzu nizen. Twitter, baina... Poseki, nahi zuena... Es que mira, pa poner en contexto. Vale, ni... Araitze beretan behatzen zaitut eta mentzatzen dut eki. Bai. Baina ni, begiratzen nun Twitterren gumpan eta esan nun gumpan. Bai. Eta di, esan zenean Josu. Ba, etorriko da, eki. Etorriko etxegin dut gumpanekin, eta ni, ni etxegin dut ekirekin. No. O sea, izan zen txarro, porque zuk esan zenuen, itzen dut con Giputxi gorotz, no sé qué. Claro. Da un tío bien de majo, gombiatxeko, tani, pues nitzen dut gumpanekin etortzeko. Claro. Tani, pues bakoitza gestionatzea bere gonbidatua, tal. Eta, pues... claro, bi gonbida perseni, sartu nintzen Instagram kontuan, eta... A mí me rayó, porque claro, esan zenun. Ya etxegin du Twitterretik Josurekin. Claro. Eta claro, nizun egin como la conexión, y digo, bueno, igual Josu etxegin du berarekin. En plan, aurkitu Eta gore esan zen en plan, hostia, osea, Martin gestionatzen ari zen gonbidatua, nire gonbidatua bezen. Baina, es que esto no acaba aquí, porque gaur, dino taldetik, bueno, gaur, termibusera noa, gumpan bila, no sé qué, norbaitek etorri nahi izateko tal, eta Martin dino, azkenean gaur gumpan dator, uste nuen ekiza... Te lo juro que te va a crear bi personalitatea, oza, gaitze bertan, Eta ni, Martin, tu, es que komentatuko nuen pasan astean justo pertsona bera direla. Ez, bai, osea, eta completamente, eta probablemente nire beste nickname gehiago azkat, baina, osea, oitxe, claro, nintzen nintzen baita, en plan, lehenengo bialdunion Josu, no sé, eta geho, Martinek idatzi zitenen, en plan, Gipusi jatpastinetik, hola, como si, osea, bai, ez bali mazen duten hitzein bezala zuek bideok, eta en plan, izan mazan bezala konversazio berri bat. Eta nik ja hitzein Josu ginta, vale, galdetuko jaten, no sé. Vale, galdetu nio. Eta horrek urtatu ginen. Baina ni, es que, gainera gaur, disclaimer, gaur, ez nator nire zapi fanatikoarekin, así que natorrea puf batekin, ze gaur, gaixorik nau. Eta orduan, maketo gaixorik. Eta orduan eraman dut klasera pufa Agustin zestarreko minaekot. Eta ezin dut zapirik ukitu, porque hori da como pekatua da. Ezin dut zikindu nire virusekin. Eta orduan bufara beliko dut. Bueno. Eta claro, pues ez nasente, o sea, ni gaur daikot la cabeza en otro lado. Beti bezala, también. Bueno, sí, baina askoz gehiago. Hora imagino. Baina, bueno, zelan izan da, Bilboko small esperientzia hau. Oso ona. Hartu itxegu txurrak, guztu baino gaituna. Ditu hemen, bai, hartu txurrak, bizitzeko Bilbao experience. Azken gozatean edo eso. Ja, claro. Baina, zizango nun, eraman diogu Corte Inglesera. Bueno, eraman diogu, de repente, ikusten duzu hor, al fondo, hori da Corte Inglés, venga, vamos para allá. Bueno, Vicente, erginen joango solairuz, en plan, bueno, lehenko solairuan accesorios. A tu casa, tío. Eta, bueno, zer gehiago. Eta, gumpanek gaur, bueno, bueno. Erazen, osea... Zer gertatu zaizu etortzerako bidean? Ba, hartu nun buse atzo, honea etortzeko hartu nun lauek eta zazpitan, hola paskaldutan nahiko azkarriteko denbora ematen zen, eta lauek eta zazpitan hartzeko zako Gasteizko estazion. Gasteizko estazion, enion da, inoiz, en plan, buse hartzeko, behin bakarrik busetik jetxita, buse hartzeko inoiz ez. Orduan juna ez, eta enekin nuntzan, no seke, nahiko gara ezaiatu naiz, baina etxe hon, no seke.
Eta ja 4:04, oza, jartzen pantailetan, mitiko 4:04 Bilbo. 4:07, ez zon jartzen inungo tokitan inun. 4:04 Bilbo, juna ez, eta ez ziten, aiken, QR-ko obviamente, ze beste bus batzan. No, esto hace otra vuelta, no sé qué, no, a Bilbao directo. Eta orduan, hartu dut, besteat, ordu bete behan dugu. Eta hoxe, hona ez, ordu bete, hor kolakau bat hartu dut, no sé qué, tal. Baina... Niri hori gertatu zitzaidan antzeko esperientzia bat, Santanderren. Jo nintzera, bueno, Bruselasera bizitan, lagun bat bizitan, eta hegazkina askoz merkago izateko, Santanderretik hartu nuen bidaia. Eta gero bueltatu nintzen justo astelenean, goizeko 6:00 eta nire plana zen gero, zuzenan unibertsitatera joatera. Eta pues hartu nuen txarto bidaia, porque, pues ya que sé, hice una movida. Eta aldu nintzen hor, en plan, super madrugador de lehenengoa, eta ni, vale, pues ya está, orain esertzen ez autobusan, he hecho una siestecilla. Eta irteten en el chofer, eta ni bira, hau da nire QR, eta me dice, este no es tu bus. Me dice, tu bus salió ayer. Eta ni, ¿qué? Eta ni no sartu behar dut busa, porque orain unibertsitatea dekot, no sé qué, ja, ez que ez dako zu tiketa, eta no lortu dezake tiket ban, no sé qué, goian deko soteratxoko, joan nintzen korrika, en plantatan, empecé a tocar, eta ni jazta, tiket Bilbao, listo, bueltatu nintzen berriz ere korrika, ez zegoen txoferra atean, en plan, haciendo de pika, orduan, hasi nintzen bilatzen, zegoen gurpiak begiratzen, eta zinen, tiketa badekote, entro, sartu nintzen, sin preguntar ni nada. Madre mía. Nego el autobusan, eta ni, pues, 10. aserlokoan, eta sartzen naizor, de tranquil, arazo barik. Baina bigarren geltokian, azten zela jende gehiago igotzen, de repente, tortzen da mutil bat, eta esaten disculpa, estás en mi sitio. Wow. Eta ni, wow. No, eta ni bira, 10. eserlekoa. Me dice, pero es que tú lo tienes en el bus 2, este es el bus 1. Eta ni me cago en todo. Eta, claro, ni super urduri jarri nintzen, porque ez nekien non nengoen, eta ni orain txoferra enteratzen bada, eta autobusetik botatzen banau, galduta nago. Eta ni jarri nintzen, vale, tío, no me rayes. En plan, eseri zure eserlekuan. Itu pal suelo. Eta ni joango naiz beste eserleko, oza, zegoen autobus. Autobus guztia utzik, vale, praktikata, eta ni banoa beste toki bat. Bueno. Hostia, joder. Eta gizon hori zuen, 10. eta ni, vale, listo. Eta, claro, ni ya nintzen, en plan, tú, igual nago dirección, yo que sé, Valladolid. Eta galdetu nion beste mutil bati. Beste bat, no el mismo. Beste bati. Beste bati, digo. Horri ez. Para regalar que ya berdiño en plan. No, horri oye, ez. ¿y este bus a dónde va? No, porque izan zen borde nirekin. Jarri nintzen beste batekin eta sanion, oye, perdona, ¿este bus va para Bilbao? Y me dice, sí. Y yo, vale. O sea, resulta zeudela bi bus, eta bat zela bus zuzena, eta besta zen herri joaten zena. Ani, bueno, me da igual. Bilbo mukatzen badut, perfecto. Baina antzeko, eta zitzaidan jaten Galizara egiten zuen la parada Asturiasen, eta hor utzi zidaten en Oviedo. Eta, claro, busa etorri zan, eta zozo, no sé qué, nos bajamos, parado, no sé qué, eta jotzen da. Y yo rayado. Eta ordu bat egon nintzen hor, eta ez zuten abizatu ze orduraino egon bar ginen, ni nada, eta galdetu non, tipo, ya krisialdi baten, tipo, ya está, se ha ido el bus. Eta galdetu nun como hortik, no, orain txortan etortzen da, si hau jaten da ez daki zer egitera, tipo, gasolina hartzera eta gortatzen da, jo, cago en la puta, tío. Baina ordu bat más. No, pero, buah. ¿Qué tensión? Transbordok, nahi kiston pila gobiatzen hau, o sea, transborda, ez den da. Ni be, oza, bus zuzenak, mesedez, porque en plan, igual la lías, sartzen zara beste bus batean, edo galtzen duzu por una micro, lo que sea, baina bai. Baina, bueno, transporte movida kutsita. Ez gabuz posiblo, kago. Jo, es que orain ikusitut, igo duzuna Twitterrera. Argazkia... Bai. Argazki? Behitukot, eta erakusten dut kameran. Venga, ba. Dau gizon bat kanpoan. Has visto fans. Bueno, hau bilatzen duen bitartean. Bai. Horren bilatzen dut. Osa, tipo, jo nintzen. Bueno, lengua. No, pizkat jakiteko, porque... nik ez dakit asko zure bizitza, oza, badakit. Bat, albondikak egiten dituzula. Tampoco más. Es que, albondikak egiten dituzula. Nere personajea Twitterran, da pixat,
en plan, gehien bat, dauzeu eta gustaren zait One Piece, gustaren zaizkit beste serie batzu, baina, eta egiten dut sukalden aitzen aizela. En plan, nire zean erdie, nire jornadan erdie da sukaldatzen. Twitterreko jornada erdia, Bueno, eta gero bebakit, edo animazioak edo marraska egiten duzula, porque noiz bai ikusi dela animazioaren bat. Da. Osa, animazioa ikasten nahi naiz, animazioko tipo goi maila estiloa. Eta sin más, gustaren zait asko animazioa. Osa, zure helburua da, Arkaneko 3. denboraldian parte hartzea. Ez dakit, Arkane ez da beti ikusita, tengo pendiente. Baina ez da lehenengo denboraldia? Ez. Pues Arkane da tontxo, Tu, azkenengo kapitoa, like eman didazun tuita? Posiblemente, bai. Spoiler. Tu, me dejo roto. Ez dute zer esango badazpadagian ikusten dut bat dago ikusten Arkane, baina azkenengo kapituloa benetan, nau benetan como rayao, Zenia nau, ez dakit nola espresatu, baina ez ait inoiz gertatu serie batekin, eta bera que, sin más, Arkane, oza, ez naiz... El puto LOL, eso sí, es que gaina baita locura, gero pentsatzen ez dut, es el LOL, tío. Claro, es que da una locura, porque claro, nire nesken cuadrilla, en plan, ez dute... Nesken cuadrilla. Crazy thing to say. Ez que, pues, pizkat definitzeko. Ez dute, bueno, noiz bai jolaztu dutela bideojokoren bat, baina ez dakite zer bideojokoi buruz, eta daude ikusten Arkane en plan, Arkane ze ona den, que no sé qué, eta ez dakite el trasfondo de, badakizue Teresai hori bideojoko batan oinarrituta dagoela, eta bideojoko hori queda muy tóxico. El puto brain rot de los... No, una locura. Bai, tal cual, Eta gaina, nik esautzot bien de pilla bat esaten nola. Arkane, la hostia, el LOL, no voy a tocarlo. Oida. Nik ikusiko nuke Arkane, baina behin deskargatu nun LOL uste, kuarentena nola egon bat, deskargatu nun, egun enten ditu nola funtzionatzen jartzen ez dakit partidu bat eikia lortu nun, esan nun, no lo entiendo, desinstala ingot, antes de que lo vaya a entender. Claro. Es que hor da ugakoa, en verdad, porque seguramente bertan, el mando si lehenengo pausua, dela. Es que, ia guztia jolastu dela lolera, egiten du lehenengo pausua. Deskargatu, jolastu partida pare bat, ez ulertu eserrez, eta borratu. Eta gero berriz ere... Zigarro hartu, ez du lehen, eta... Claro. Eta gero bigarren partida, da la que pega Es la que... Literalmente niri gertatu zitzaidan. Niri be. Porque nik be, instalatu nuen jokua, pues agian, DBH irun, porque zeuden hauek, jantokian egunero hitz egiten den LOL eta zen en plan, pues ni jolastu nahi dut, parte izan nahi dut elkarrizketa hauetan. Claro. Jolastu nuen, pues hori, pare bat partida ez nuen bat ulertzen, beti galtzen nuen, esan zen, lo dejo. Eta gero, guztot, ez dakit COVID gara kuarentena izan zara, aspertzen ginela, eta Alex el Capo zegoen egunero lorera jolasten, eta ordein izan zen, pues venga, Minecrafta pizka talde batera guzteko, jokatu dugu partida den bat. Eta hori izan zen... eta hortako izango zen, en plan... Pillo bat jendentzat izango zen un pozo de LOLen sartzea, Minecraften sartzea. Total, es que gainera, ni hasi nintzen, ni hasi nintzenean, ya nintzen como 18. nivela, cosa así. Eta gure kide bat, hemen batzutan agertu dena Julen, hasi berri zen jokoan. Eta orain, Julen da un viciau máximo del LOL. En plan, ikusten ditu mundial guztiak. Badaki, la selección turca del LOL de turno. El metagaming de no sé qué, el build de no sé cuántas. Es que gainera, ikusten duzu, porque es que ikusten duzu cabeza te da como un tío normal. Podría ser tu primo. Estoy echando el anuncio, No, es que egun batean, hau da super fuerte, porque egun batean, geratu nintzen Julenekin, eta komunean dekogun beste lagun batekin, eta irten zen elkarrizketa hori de bai, Julenek LOLera jolasten du, eta badaki pilo bat, eta laguna geratu zen en plan, ¿qué dices? ¿Qué dices? Julen? Y yo, bai, si Julen badaki, y yo, hostia, pues ez nekien zure faceta hori, porque claro, zuk ez badio zu galdetzen, ez du ateratzen elkarrizketa de, no sé qué, tal, baina ateratzen lo txamaten du. Baina, geratu zen en plan, ¿qué dices, Julen? En plan, no me lo espero de que Julen bizi hori izatea bideojoko horretara. Baina bai, da preocupante. Eta ja, ari honitik,
komentatu duzu gustatu zaizkizula seriak eta holan, eta animaziozko serie gauzak eta holan. Ja, azteko pizkat animazio buruz itxeiten, zein dira zuretzat eta zergaitik tipo serie horrenak? Entzuretzen dut One Piece egongo dela hortik. Bai, One Piece. Zeratik One Piece? Ni ikusi dut asko, geratu naz... Dressrosa uste dut? Dressrosa, bai, ez que Dressrosa momentu bat, en plan, jende asko gelditzen dana, porque es como... Bai, kapitulo asko. 6 euros, 7 euros. Ostras, dio bat ikustitut, nik ikustitut berrogei. Berrogei, edo igual 60. Meina hasi nintzen, en plan, euskarazko bersio ikusten, udan, pues egunero, janostean, jartzen nintzen kapitulo bat, eta engantzatu nintzen, osea, ondo zegoen. Meina gero, uda bukatu zenez, en plan, pues ya ikasturtera, en plan, klasera bueltan tal, utzi nuen, eta gero zeratu nintzen, urrengo udan berriz ere ikuste, bai, ya como que deskonekte. Bai. Eta animatzaileren prismatik, futuro animatzaileren prismatik, nola, zu seriak zertan fijatzen zara, edo zer da, zure gustatzen zaizuna inbeste, eta bueno, eta nahi baduzu eman beste adibideren bat, tipo, esan duzula, buah, vaya pedazo, bai, a ver, animatzaile bezala, guain dio ez da, bauket, en plan, ja bizio gehiago, guain dela 2 urte ukikon unaino bizio gehiago, en plan, ikustea, jo que se, nola da un estruktura uta, nola daren, aiz, baina, edo animazio, ja, animazio, igual, jo que se, burrukako animazioak dala ikusi eta flipatzen, en plan, ostia, hemen daun lana, leheno ja, pentsatzen bali manun zala, ingente, baina esaten, eske lokura da, eta kristongo edo. Baina, a ver, en general, One Piece adibidez izan zen, hasi nintzen ikusten, en plan, pixkat, eneukelako beste zer ikusteko, a ver, ikusikot, entzun da nuken serio nazala, kasual, hasi nintzen ikusten, eta seio nuen ikusten, eta izan zen momentu, en plan, momentu baten, esan nuen, serie hau, la puta hostia, kistona da, eta ikusi garraket bukara arte, eta, en plan, zebat, ikusi azon jendek dauken gauzat, en plan, oso luzea dela, eta, a ber, egia da, oso luzea da, eta parte batzutan bai luze egiten dela, en plan, pesado egiten dela, igual kapitulo batzuk, en plan, ez dana ezer pasatzen, baina ikusi duen gehienak esango dutzu, motza egia dela. Motza? Bai. Ni ezagun zeu, jende pila bat esaten duela, bueno, incluso One Piece ikusi, en plan, tipo, al dia dozen jende guztia, esaten du, alko balukete, como desikusiko luketela, eta berriz ikusi. Exacto. Bai, oza hori, pero pila bat jende, Bai. Ez jartoa da, euske, oso serie ona da, pertsonajek dare oso landuta, Oda Ichiro da idazle, baino de puta madre kiston ona. Eta nola lantzen dituen gaiek, nola haren zeuta eta gero mitiko esaten meme ez dela Oda foreshadowing, no seke, ez igual, ikeitula oain dala 600 kapitulo aterazan zat pista bat, no seke, gero de repente hemen bueltatzen dela eta da, kiston revelazioa dela, oso ondo idatzitako serie bat da, eta pertsonajekin konektatzen Luffy da, el puto amo, esanet, ja protagonista izatea pertsonaje favoritoa serie batekoa, también te da, hainbeste pertsonaje daren serie baten, jende pillo baten pertsonaje favoritoa da Luffy. Ja hortio hasita, oso ondo da behin da, oso serio nada. Osa, justo One Piece zut ikusi, baina ez da, como, nor gehiago dauka Luffy orain burrukan egiteko. En plan, ez da, ja munduko berena, edo unibertsoko berena, ez que ez daki, ja, gian espazio irten dira, no sé como valore. Espazio, ez da, osa, badau, baina planetan segitzen du. Baina, diñot, ez da, como, van escalando, no, en plan, lehengo, pues este boss, gero besta, gero, baina ez da, ja, daramatxaten 1000 kapitulo, ya ez daude, como, Danakilda, en plan, edo, ez da el más tocho, ya, Luffy. Ez, porque izan bardo el rey de los piratas, buen dio ez da el rey de los piratas izateko aurkitu barrake One Piece altxo erraundien, eta hoi aurkitu arte, buen dio, falta, jendek esaten, buen dela 5 urte uste, Odak esan zola, 5 urte faltatzen zaizkiola seriei, baina ikusitea ez dela egia, baina nahi jendea esaten, beste 5 urte, no sé, 5 urtetan, guain azten malin badien lotzen dauzkan kabo suelto guztik, 5 urte minimo beharko lituzkete. Se supone ya bukatzen nahi da la serie, baina todavía le falta 5 urte, ez gehiago.
Es que, claro... dut baita ere, hobeto dela irakurtza manga, anime baino, manga super basto, ¿no? Irakurtza 1000 kapituloko manga bat. No, pero es que... o sea... Si saber ditu pillo bat manga, diño, tú sabes. Manga dazke, 1130 kapitulo, baino baita, o sea, anime dazke 1120, jo ez dakit, hola, eta bakoitze 22 minutu. En plan, manga irakurtzen, kapituloa irakurtzen igual ordu laurden, eske, segun, baina esan nahi dut. Manga, bai jendek esaten dola gaintzet, nik, simaz, anime bukautako manga irakurtzen hasi nintzen, baina dala zeagoa bezala, guantaulegoa bezala, zera. Bai. Eta baita ere egiten dutela, pilo relleno tipo, denborak lusatzen, reakzio asko jartzen eta holan. Ez que nik usten ari naz One Piece, dela como mítica pagina, egin dutela, pues, Discordeko komunitate batek, eta horretan jartzen dute, como, kentzeko el relleno, no? Hori da, pero rekortatzen dituzte tipo segunduak. Segunduak? Claro. Osa, kentzen dituzte seriko segunduak soilik agertzeko mangan ateratzen dena, eta denbora logiko baten, zezin duzuki erreakzio bat 10 segundu, nobetek esaten eta horrela 10 segundu, eta horrelakoak egoten dira, es que eso es una locura. Adiaz, guain keja egon da, guain azkenen Twitter dauket, eta One Piece eitzen dut, One Pieceko Twitterren sartuta, baina hor dalela, baina jende pizzatu, en plan, baina jendea dau, One Pieceko komunidadea dau, baina One Pieceko komunidadea da hain handie, hain bastoa da, darela baita mini komunidadea darela, igual fanartan komunidadea dau, shipeon komunidadea, jende enparejatzeitunak zeak, personajek, eta gero dare, bateze, bidie berez bat diena dela, power scaling Twitterra, tipo, botere eskalaketa, o zein dan zein baino indartxukoa, eta zuk esan ezuna el más fuerte, hoi esatekin bakarrik, Luffy dela munduko indartxuna, eta has ganado no sé cuántos miles de enemigos. No, baina, ez dakit, o sea, niño, desde el punto de la ignorancia de, suposatzen dut ja, porque, soilik berrogei, irurogei kapitolo ikusita, ya da como que egiten una escalada super tocha, O sea, irurogei kapitolotan ya como lelengua, bigar, ez dakit zemat, baina, orduan, 1000 kapitolotan suposatzen dut, irabazi egin dituela, pilo bat, pues hori, borroka. Bai. Es que hortan, komunidade hortan da, en plan, loko, azten diela, viñeta konparatzen, en plan, ez Shanks eta Mihawk, Mihawk belatzuk begi, en plan, espatari, bai, dau bat, zoro izan nahi dola espatari horrena, eta burukatzen dola belatzu begiren kontra dela, Shanks eta Mihawk, en plan, zein dan fuertegoa, hor daukizton movida, porque, claro, no sé qué, Shanks eta espatari, eta hor duen da fuertegoa da, porque, no sé, baina dau... Ez garrelako gauzetan oso komunidade arrarak agertu bardira, tipo, diskusio... Baina hori guapo da, bizirik mantentzeko komunitate hori, oso guapo da. Egia da, divertigarria da. Batzutan sartzen za, eta da, hain absurdoa, ez, baina hemen, zeak... Kiztien errege gilendo, izerditzen do, ez dakitzen bat litro gehiago, Big Mame baino eta horrek esan nahi do, nekatuko daula, Luffy geman dion, puñetazoa fuertekoa da, en plan, hasta ese punto, aio. Es que mira, dau YouTubeen, YouTuber bat ez dakit nola duen izena, baina igotzen duela astero vídeo diario de teorías de Evangelion. Bueno, el Evil Dog, hori. Es que nik ustraneaz bere kanal guztia datza, pues, Evangelion inguruan de teoriak, de kapitulo honetan, estena honetan agertzen da irudi hau, eta horren inguruan egiten du bideo oso bat, eta claro, da super bestea, porque bideo batan esazuen, a ver, daramatxat, pues yo que sé, 7 urte, bideoak egiten, bukatutako serie baten, pues One Piece ez dela bukatu, baina One Piece dela oso askoz bastago de bukatu arren, en plan, noizbait bukatu arren, komunitatea bizirik jarraituko duela, eta horrelako mobidak mantenduko dutela komunitatea bizirik. Baina hori One Piece iduetzen du pizkat, sobre todo en esto de upscaling, tipo,
como sobreanalizatzen dituztela gauzak, tipo, zenbat izerdi dagoen eta horrela kalkulatzeko ez dakizen, porque Evangelion da, agertzen da argazki bat, pues que claro, eta argazki nora hartzen da en el cábala de no sé qué texto judíos dakizer, eta horrek zer esan nahi du, zer erlazio izan dezake con todas las cosas, eman, dira como beste modu bat, egiteko como sobreanalizar, ¿sabes? Bai, baina hortako are badau, de eso baita kiston piloa dau, eta guain dio seria ez dukau, orduan dare kiston teoria piloa, nola bukau duan seria, zer dan One Piece, altxorra, osea, claro, porque... Claro, es que 1000 capítulo igaro dinenez, One Piece izan behar da algo a la altura. Porque, claro, porque, claro, es de cotidiari, baina, claro, One Piece bada rollo altxor bat con moneditas de oro. Izan behar da como un esto de vaya mierdón. Oida, es un cofre de oro. Un cofre de oro consiguen en el capítulo 200, creo que ya tienen oro y luego se lo gastan enseguida. Oida, típico de One Piece. Cofres de oro ya hay. Y así se behar da algo oso tocho, en plan. Munduko altxorriko beren. Altxorriko handiena, dirua ospea eta boterea ematen diona Gold Rogerrei, que gero horroen azten baita. Espero dut que no tiren por la mítica de la gente del camino. En plan, la amistad. Bai. Se supone, Oda, que santzola, eta nik sinisten diot, que eso es una patraña, que eso es una puta mierda, que hoy está izan bar. En plan, izan bar da, zehose materiala, zehose One Piece aurkitzea izan bar da, eufórico, izan bar da, hostia, por fin, piratan erregea naiz, eta por fin aurkitu dut altxorrik haundina, en plan, zehose sustantziala. Claro, da egiten dea, esaten dola, eski nire lagun batek deko ikusi dola guztia, eta dagoela como al día de todo, da teoria guztietan, eta esaten du, berez, jendeak esaten dola badakiela zer den One Piecea. Badare teoria asko. Osa, tipo, baina dago ja, como, ez daki zer ikusi da eta horrekin, ja jendeak gutxi gora bera badaki gutxienez nondik duan. Zer, ez One Piecea zer den, baina zer egiten duen, horrelako gauza. Hori da. Bai, badare kiston teoria pila, One Piece nun down, porque se supone daula marraundiko bukaeran, baina igual dau marraundiko hasieran, porque no sé qué, tal. Osa, dare piloa, zera, teoria da, hoi baita nahi piloa gustatzen, osea, ikusi nunen One Piece ja bukau nitunen kapitulo guzti guain da hortez zeudenak, baita hasi nintzen ikusten kiston piloa obsesional nintzen One Pieceekin ikusi nituen piloa bideo, osea, ensaio baita, da youtuber bat piloa bat ikusten zailena pertsonajei buruz izaten duna gehien bat, da australiarra uste da inglesez izaten do Melonti, itxaitu pertsonaje diferente buruz itzaiten do, Sanji buruz dazka igual, ez dakit, 3 bideo edo gehiago, bakarrik pertsonajei buruz itzaiten, oso bideonak dira, eta baita teorianak, eske dare... Horlako gozak beti... Es que fan izatea, que loco, De hecho, ojo, shoutout, lehenengo shoutouta, zeakoa, nola, Nakamas podcasta, zaldiko ze batzuk egiten duena, eta nire bizilaunek parte hartzen duena, Ibon, eta Joseba eta Martin uste dela, eske beste hartzetan ez dut, Martin, Nakamas podcasta, baita One Piece buruz egiten dela, eta teoriak eta hola eteatzen duela. Mira, zer da, podcast One Piecero bat? Bai. Bakari One Piece ninguno? Bai, itxaitue, en plan ez dakitzen baten behin itxaitue, bideo, jo kaseba, diskutitzen kapitulo berri, zaitziten pertsonajei buruz, daula, so guai. Qué guapo. Bai. Literal, egin marko dugu beste podcast bat. Holako zer egiteko. Zorro, arkane buruz, buruz. Eta dekuzu beste gauzaren bat, itera como tipo special interest, en plan, wow, nire special interest, daiteke One Piece, baina... Estrenatuko ditu zigarroa. Da. Sí, handia ikitzeko dara. Ikitzeko. Zigarros. Txokolaterekin gainera. Kasa ez aiza. Zure hor. Baita. Giputxi gehat postin, hor baita nire special interestan kasa ez aiza, pues akiten ez. Claro, hortan ez zet pentsau. Ja, no, pero beti notatzen zait, Bai baino gehiagotan, eman diote janaria tipo, duzu, ni bai, alzen dut egin ñam, no, eta horra, ñam, eta egozten da guztia lurre. Bada gortik bideo bat. Hori, la especial interés. A ver, beste, en plan ez da eusketain, One Piece bezalako harto jodia denak, One Piece izan zen espeziala, izan zen pandemia garaien eta hola da, izan zen
Lokura, nire bur muinen txelzen muitu zen. Flipas. Baina, aparte, Steven Universe, hola, Del Paloko danak dijotzela, en plan, pack baten, de chico gay de Twitter. Bizkat zaio, en plan, Steven Universe fana animatzea, bai, da... Tu, baina eske, badakizu, jarraitzen ditut pila bat gays de YouTube o de Twitter, eta me he dado cuenta que tengo su misma personalidad. ¿Por qué será? Vaya tío, o sea, da, teoría mítico. Que da, es que, gainera, hay que decir que youtuber gayak dira asko sobeagoak que los youtubers heteros. Konturatu nahi. Dira, gustuko dut asko sobeto, osea, askoz gehiago, nola espresatzen duten, edo haien edukiak, dira, pues, divertigarroak, nire ikuspuntuz, claro. Eta guztiak dira, bat, fans de Ghibli, ni bezala. Bi, fans de Nintendo. Plan, Animal Crossing, no sé qué, tal. Nintendo oso, osea... Literal, ni bezala. Gero dira, fan de, pues hori, edo Steven Universe, edo olako zeo zer. Eta gero de algún artista pop. Es la definición mía. Bueno, el marco, ella industria. Completamente. Es que netzak, fan de Steven Universe gustatzen zaizula esaten batzu, es que 90% o queer espectroan barrun eroitzetzea, o sea, neurodivergentzia spektron, o zeo zer. Es plan, bai, bere txietzea. Para resumir. Premio bereziko ikasle. Es que, claro, serie horretan ez diaz, nik ez dut ikusi Steven Universe, bueno, ikusi dut txikitan, tipo... Mitiko Boeing. Hori dago, eta nezatenan Boeing eta holan. Baina berez, gai hauek asko lantzen dira, no? Osa, niak lagun batzu, konkretuki neurodivergente eta queerrak direla, eta asko gustatzen zaiona, eta hori, eta etxe egiten dute batxutan, bueno, eski, ez dakit noa ditzen diren pertsonaiak eta garan, baina hori. Gemas de cristal, ayudas esta smile. Nire nahiak telesai guzti ikusi du, ni bai ikusitu ala en plan ja, como kapitulo aurreratuago batzu ja telebistan ez zutenak eman. Eta guapo dago, ez dut inoiz serie guzti ikusi, pendiente dekot, baina egia esan da, nahiko txulo, porque egiten dute, pues, rollo, telesaiak ezin zuten egin, porque normalean, olako telesaiak, Steven Universe lehengo kapituloak dira literalmente, edo zein pertsonantzako telesaia da, kapitulo de, zeo zer gertatzen da, konpontzen dugu, eta horrengo kapituloan como que no ha pasado nada. Eta gero behin, ja, fama hori lortuta edo finantzazio minimo bat izan da, ja hasi daitezke haien lorea desarrollatzen, hori dibes, Hora de Aventuras zen, berdina egin zuten, luego kapitulo dira random, eta gero da todo el lore de Hora de Aventuras. Ja, es que Hora de Aventuras también guapo, Eta olako telesaietan da oso oiko, en plan, lehenengo kapituloak egitea pa vender, pues el asombroso mundo de Gumball ez deko hainbeste lore, pues jo que se Steven Universe edo Hora de Aventuras bezala, baina egia da lehenengo kapituloak zirela asko sarrutagoak, eta gero azkenengoak dira un poco más locos. Baina hori, que no sé qué iba a decir. Qué guapo. Bai, azkenen, adiaz, pasatzen animazia, konparatzen animazio gehiago anime mundukin, bai, animek badukela orokorren struktura linealago bat, osea, hasierako serie hauetan Steven Universe eta dien bezala, bai, tipo kapitulo autorresolutibo, edo lo que sea, baduke baita linealizazio bat, baina askoz simple ba, jo que se Gravity Fallsen, iguala. Zeukozu zerbait como friki de animación, tipo, ni fijatzen az beti, hori, historiaren estrukturan, tipo, ea badan ez daki zer, eta ez dakit existitzen dela ez, pero tipo, estruktura motak tipo zirkularra, ez daki zer, edo, que bueltatzen dala, edo, horrelako gorza, en plan, dituzu como, claro, que ya, pues, begia entrenatu izango duzu gauza horietan. Guioi aldetik no tengo mucho, ez dakit, oza, bendio... Gidoia eburuz ez dakit asko, oza, esan ez dut. Bai, esan dut trama, hau da, ez dakit zer estilo más o menos baino. Ez dakit. Oza, zure proiektu propioak dituzu? No handiaz. Bakeu proiektu bat kurtso bukar animar deuna. En plan, norbanako proiektu bat. Ja, bigarren mailan hau, ja... Falta zailu bai, azkeneko proiektu aurkeztu beharko dugu. Baina... egin bardet korto bat,
daket intentzioa, eske guen diozta bate garatuta, osa, baino zero, eta flipante. Baina izan behar da, korto bat, gutxo gara gara, eta igual izango da oso folkloriko baino, zai buruz, musei buruz. En plan... Musa? Mus, en plan... Wow. Hartak? Bai. Wow. Estilo jokatuko izango da printzipioz, baina gozauketen idea, igual ikusiko kapitula hau hemendik 2 hilabeteta eta esango kedezen kaminau iba, oze, nola zan ere idea. Baina, printzipioz, tipo burrugak eta entre medias museo ongo da. Implementau, en algún... Osa, ahí marduzu como mini-korto bat, animación mini-korto bat. Claro, tipo anime deporte. En plan... Baina hemen kirola da muselan. 6 de bastos! Como, qué guapo, en verdad. Ikusi nun, beste seriat baina ikusi eten eta baita, que me flipa Yoyos. Yoyos! Ikusi nun, justu, okurritu jenen idea ez dakit, baina más o menos gara hortan ikusi nun hainitzen ikusten Stardust Crusaders, eta dau kapitulo bat, Egipton darela eta daula bat, que juega al póker, Darby. Wow. Eta kapitulo hori esan, es que flipante. Yoyoseko burrukak la hostia, kiston pila guztatzen ezket. Beste seriat baita kiston pila flipatzeitena. Baina ikusi nun kapitulo hori eta baita zen, en plan, bai poker, eta nik ez egitela pokerran jolazten, baina bada más o menos musen antzeko, en plan, farola guota eta aposta guzu baino gehiago, eta no seko edala. Eta hortu nortio esan, hostia, ondo dengotan ja, tipo yoyos, en plan, plot twist, yo en realidad estaba pensando que tú estabas pensando que no sé qué tal. Claro, gainera muesa, como, albidetzen du horrelako narrativa. Hori dago egiten ez dakit ezagutzen duzun Alba Mayo, desarrollador de videojuegos. Baina azken aldien ez da ikusten, Pues dago egiten justo bideojoku bat sobre el 3 en raya. Eta berak asko gustuko ditu kirol animeak, mitiko el del voleibol, no? Haikyuu olakoak, baina olako asko daudera en plan futbolan iguna, pues que zein Azuma 11 edo Oliver Benji olakoak, baina ez zegoela, pues, yo que sé, maiokoetako olako gauzak, edo bideojokoak, edo animeak ez zirela zoikoak. Eta orduan, pues, okurritu zitzaion la idea de, pues, egingo dut un anime, bideojoko bat, del 3 en raya, eta hau orain egiten. Estetika anime eta, bai, eske ikusi dut bideo. Eta hau, bueno, behintzat, egiten ditu joko nahiko guapa, basik, a ver nola irreten den. Baina justo, pues, bueno, bera justo ez du animazio aldetik egiten, da más programatzaile, baina, bueno, da kurioso egiten da, buena. Bai, azken ez dut ikusi, baina bai bat, bideatzuk eta horrena ikusi nuen, en plan, asitzen hola, tipo, zeukela esmoa eta itxeko da. Azken aldin ez dut asko ikusi. Eta zut duela zenbat hasi zinen, en plan, animazioarekin. Osa, izan zen de gustuko dut, jo que se, marrasta sartuko nizonetan, edo ja, jo que se, txikitatik egiten zenuen zure mobidak. Marraztu bai, marraztea guztatzen ez daien txikitatik, en plan, txiki eta ez dakit noiz izan baina esan nula nik komikilaria izan edo. Eta gero ikusi nun, igual izan zen Steven Universeekin, de hecho, ikusi eta gero Steven Universe esan nun, komikilaria guai dau, plan, izan nahiko nuke, baina nire animazioekin. Eta berez eneuken asmoa animazioa ikasteko, berez batxi jena initzen, eneuken ideaik batxi bin hasi eta eneuken ideaik ez zein behar nun, igual sartuko nintzen historian, igual behia esarte zen euken batea intentzio gehiago, baina badaket igual ingo dut, no tengo ni idea, auta gero zingoten. Baina animazioa, bueno, eta derrepente etorri zitzaigun eskola, irakasla aurkeztea eskola Gasteizkoa idarte zehatzeko, arte eta diseinoko eskola da, eta goi mailak artenak, artistikoak, tipo animazioa, ilustrazioa eta argazkilaritza, eta esan, hostia, animazioa nahiko nuke ikasi, orduan apuntako naiz. Eta hoxe, pixat aurkitu nuen, eta esan nuen, beda, de puta madre. Tu, pues nahi izatekotan, dejo propuesta. A ver qué sueltas. No, baina, egingo duzun korta bukatzean, etorren orkestera. Hostia, pues, berezai, duzu, en plan, egiten dugu en plan reakzion, guk ez dugu zer ikusiko, ikusten dugu hemen en directo, eta gero, pues, gure lau ikusleak, oza, Spiderman, derta Punky. Oida. Punky zukre ez ikusi, mesedez, en plan... Claro, gero horrekin zer, ikoko duzu youtubera, bueno, duzu youtubera eta horrelakoa. Bai, oza, hau bai.
Ze guai. Es que Ya, la verdad que olako lagunak egitea me encanta, En plan, ya daukagu como lagun argazkilari bat, orain animatzaile bat, Músico bastante baita. Músico egia dago. Egin dezakegu el pedazo podcast, en verdad. En plan, daukagu sesión de fotos, gure animatzailea, en plan, banda de fondo. Baina hemen gauz gubiok, bete bezala. Osa, me refiero, nire usten dizut, amesten, oza, mi... Baina, es que gainera, duela gutxi, nire amak izan ziren, nola izan zen, tío, es me olvidado. Ni idea, baina hasi zen nire ama esaten en plan, Josu, tío, bájate. Bájate los humos. Bájate, te lo digo. Baki, no. Te lo digo yo también, bájate. No, se viene. Pues orain, gutxi barru, Durangoko azoka izango da. Eta eskatu diogu Durangoko azokako antolatzailei ia eman aldiguten prentsa pasea. Orduan posimazen, eskakizuna bidali dugu. Eta komentatu nion nire amari, Martine komentatu zidan zinemaldian agian eskatu desakegula prentsa pasea. El intento se va a hacer. Zioan za zinemaldian ez baiten? Nahi zeon, baina plan... Eskol beti egoten da jendea como con el pase, pero beti iruditzen dut direla bien de randoms, baina dekotela blog bat zinemari buruz egiten dutenak, eta zelik, ez dakit nolakoak den kondizioak, tipo, igual egin barrik duzu ez dakitzen bat kritikak edo valoratuak kritikatzen dugu, ez egiten duzu da, osea, urtarrietik aurrera, egunero, pelikula bat kritikatu dugu. Wow. Baina, bueno, sin más, komentatu nion nire amari y tal, eta nire ama, baina hori agian, hori da, Tom, no seketan, iba, seguro bai ez lortzen dugula. Eta, de hecho, entrevistatuko dugu a Penélope Cruz. Bai, eta itzultzaile bat, Spiermanderri esango diot, itzultzeko saio guztia eta egoko dugu makete erratira. Eta nire amak esan, Josu. Tampoco te flipes. Heitzi pizka, en plan, apuntas muy alto, eta nire, ama, hay que soñar. Y me dice, ya, soñas demasiado. Bai, era súper divertido. Imagina que sí. Pues bai. Ni daukat, por si acaso, preparado el discurso de los Goya. Porque gube zuzendariak gara. Egin ditugu gure kortoak. Ez dira animaziozkoak, baina... No, es que es un desastre. Hori berez ez da inoiz atele makitu rati. Ja, baina, bueno, gure pelikula txikiak ditugu. Mítico corto de Amalo... Bueno, Amalo ez, igual... Azkenengo 5 minutu. No, digo, Amalo urte geneskala. Vale. Edo, bueno, igual en lengua... Gehiago. No, María Esquena. Es que, bueno... No, ez dugu horretaz itzeingo. Daukagu trilogia. No, ya está, Josu, ya está. Bueno. Pasa, bueno, maten igual, necesitas jarri o lo que sea. Nik guzen, Bien encantado. Vale, izakegu linka, o sea, no hay problema, pero es que... Niñot, uzot divertigarria dala, en plan... Divertigarria eta... Posten zaitu olako gozak. Oida. Bai, oraintxe bertan, gainera, komentatu nahi nun, que ez dakit, claro, ze intentzio duzu gero lan egiterakoan, tipo, lan nahi duzu animazioan, da, tipo, nola funtzionatzen du hori? Ba, animazioan justu, bai, ez bali mazea, tipo, talde kreatiboko nagusiko, jo que igual, zuzendari, da arte zuzendari, eta horren guruko, ba, diseinatzaile olako mat, gehiago da, animazioan bai dau trabajo bastante básico, o sea, animatzea interpolatzea eta gana, bai egiten diela subkontratatu asko, eta adidez asko, uste dut Korean, en plan, Koreako enpresa subkontratatzea asko, Amerikako izango dira, loko sea, eta baita asko freelance modun funtzionatzen dela, igual nik animatzailea naiz, nik animatzen dakit, badare horri aldek, en plan, enpresak kontratatzeko taula artistikok, igual jartze, animatzailea naiz, igual bialtze dizkizue, tipo, enkargok, izate igual segundu bat animatzeko, ego ez dakitze... Ja, tipo, egin nahi dut PowerPoint bat eta ikusi una animación de el logo ateratzen eta egiten xum. Osa, adibidez, hemengo egoera, bakizu nola dagoen, plan, ondo lana dago hemen animazio munduan, zaila da bilatza, edo ondo ordaintzen da, txart ordaintzen da. Ordaintzaldetik ni idea, baina bai zehatzeko
lana eta zateko badare enpresak, bai estatu mailan eta bai Euskal Herrin, en plan, dago esa. Eta de hecho Euskal Herri bai izan dela, batez 3 taldetik, hori esango dizu eta nahiko aitzindari, Europa mailan, animazio aldetik, en plan, animazio bideo, animazio tradizional aldetik, uste 80ko hamarkadan eola hasi zala, Euskal Industria, Euskaltzea lehenengo pelikula izango zen Kalabaza tripontzia uste dut, Juan Babera esategi, eta horti batera dala guztien, baina gero 3D, hau fijo ez dakizuela, uste dut, eta igual metola bat baina uste dut, Europan ekoiztu zen lehenengo 3Dko pelikula, Euskalduna da. Lentzeroren pelikula. Lentxagokoa, baina, iguala, estudio iguala ultrasonikoa, edo supersonikoa, iguala gomatizena da. Laroita marka horri inguru. Lo de Kalabaza tripontxe da gobien de guapo, Bai, uste ez dala pelikula, eske txikitan ikusi dauket, baina uste dala tipo... Ez da liburu bat? Ez da liburu batean oinarrituta? Posible, ez, tipo euskal mitologiako historiak. Baina eske adibidez, ni idea, ez dudelako asko kontsimitzen, baina euskal animazio mobidak egiten dira. Osa, adibidez, bakit, telesail eta pelikula gutxi egiten direla, baina behintzat haien berri bai naizela, osa, jo que se, duela gutxi irati atera dena, osa, irati justo nahiko top, baina bai ezagutzen ditu dela produkzio txikiagoak. Baina justo animazio ingurukak, justo ETV3 emoten dutena, dira beti bikoizteko telesaiak beste herrietatik eginak. Ba, serietan adibidez, ETV3 taula da, serietan, euskal seriek, ez dakit behar, bueno, adibidez, ETV3 baita atzatzen da, umentzako, baina Joko bakizu? Joko, dala, tipo, muñeko, osea, 3D animazioa da, muñeko hori karratu bat, parke baten umeekin jolasten dauna dala. Da, nahiko ezagune, baina bai, umentzako bat, tipo preskolar, olako bat. Hoi uste Euskal Herrineko itzitako dala, baina ba, klanen, eta bai, ez dakit gazteleratzeko itzitako euskeraz, baina, vamos, ETV3 dau eta klanen dau baita. Ba, mitiko. Bai, badakit. Pues ni iderik bez, la verdad. Baina, badau, baina oso gutxi, oza, badare adibidez. Jokon, enpresa ustetzak zutela ekoitzizola, Fermin Muguruzan bi pelikulak bakizuen, animazioko Black beltza. Bai. Oiek aiko izi da, adibidez, eta auki duen aiko, en plan, alare gutxi, oso gutxi iten da, en plan, dare enpresa, bai, bi, oiru, baina gero lan egiteko eta hola, estatu mailan ikustut hain gaizki ez daula. Gehiago dau 3D, 2D baino, hori fijo. Nik nahiago 2D-en animatu, eska zait. Baina ni suposatzen dut Madrilen eta Bartzelonan gehiago gongo da, lastan. Fijo. Baina Euskal Herri, azkenen baita bada lan bat, igual, hemen lan egin daikezu, egin daikezu hemen lan, baina zure etxetik lan egin dezakezu. Bada oso lan telematikoa. Baina nik nahiago, alde batetik nahiko nuke lan egin, nere ametsetako batzan, o Disneyen, o Warneren olako bat, o lan egia, tipo, Cartoon Networken olako serien baten, en plan, Rebecca Sugarrekin, la creadora Steven Universe, Alex Hirsch da Gravity Fallsekoa, da nere idolo, bi idolotako animazio mundun. Hoiekin lan egitea ostea izango zen, baina baita esaten dut, Euskal Herrin, ekoiztea eta euskeraz ekoiztea taula da serie kalidadezkok eta pelikula kalidadezkok guapo legoke, eta uste dut ondo dagoela uste dut arrakasta gehiago lortu dezakezula Euskal Herri mailan mundu mailan baino, porque claro, mundu mailan askoz animatzaile gehiago dauz, baina justo Euskal Herrian gutxi dagoz eta produkzio gutxi egiten dira, behintzat euskaraz, orduan uste dut destakatzeko aukera gehiago dekozula hemen kanpoan baino. Ja, baina da maketrotea bezala, gu euskaraz egiten dugunez, baina horregatik, podcast hau gazteraz izan balitz, jende gehiago ekosiko luke. Ez luke ino. Osa, ni nahiago dut euskaraz izatea,
pillo bat, eta baina no me arrepiento nada, eta... ez dinote... Lo sacarían en algún clip. Baina nik uste dut... Tipo, de estos de Twitter nagatzen da un clip de buah, behitu ze barbaritate bota dute... Baina ez que ez dugu... baina ez ditugu esaten bastadas rollo... The Wild Project, yo que sé, el podcast que salía de el feminismo no funciona. O la cosa, o sea, pues es gara. El chico que sale de sí, soy racista. Y era un chino. Bueno, pero ahorita el chino fascista. La cosa, o sea... De hecho, gaur bertan, Twitterren atera zait, bideo bat bai, podcast atena ez dakitzen, entrevista atena, tipo atena, de, nada, mítico andorrano gilipollas, Wall Street, Wolverine. Ese tío... Hostia, baina uste da ez dakit justu zari buruz da izan, baina las mujeres, el valor de las mujeres, el valor del mercado de las mujeres, no, baina, ez dut ikusi bideo, baina uste dut zela que como las mujeres de izquierdas que no se pueden ligar. Por culpa de la izquierda ya no se pueden tener mujeres. No, o sea, bueno, es que ni ikusi dut justo gaur goizean, porque no en Twitterren busean eta ikusi dut. Eta ikusi bideo, eta esaten du tipo, como que esker politikoko emakumeak, como que edo senar, edo emazte, lo que sea, edo pareja bikote gutxago dituztela. Vale? Eta hortik ateratzen dute, horren kausa dela, eskerrekoa direla, eta honen ondorioz gehiegi eskatzen dutela, eta berez gizonak eskatzen dutela da gauza tradizionalago bat, eta como que les sirve. O sea, tipo, ematen duena gizonari gauzak. Obviamente. Actor service esaten da, baina, ez dakit nola saldu gazteraz edo euskaraz, tipo, baina da como gauza, tipo, eita como detalles, prestatzea el café horrelako, eta kejatzen dira, que horrelakoak ezin dira orain ezin dituzte horrelakoak egin, porque horrelako gauzak egitea dira mikromachismoak. Eta horrezatik, esaten dute, mutilek ez dutela nahi eskerreko meskekin egon. Claro. O sea, es como la lógica es eskerreko neskak ez dutago egiten, eta orduan ez da mutilek honekin egin egon. No tiene sentido, o sea, izan danen mendetan zehar hain jartoa violentzia emakumekiko, en plan, haintzea, obviamente, hasten dienen emakumek aldarrikatzen baien eskubidek, obviamente, egonga kiston talde handia gizonana, ikusiko guela behaien privilegio arriskun, eta esango guela, jo, eske, oie, emakumen kulpa da, porque exigenteegik die, ez. Guain arte, zu izan zera exigenteegia, guain aitzea jasotzen una pizca de lo que han sufrido las mujeres, en plan, no es que... Bueno, gutxienez berdintasun... También te digo... Zuk eman, ematen duzuna, eta zu jaso ematen duzuna. Eta gainera, zure helburua da, yo que sé, zure emakumeak kafea egita goizero, hori da lo que aspiras. Es que gainera gero... Es que hori bada el point de... No, es que la izquierda ya no nos deja que nos hagan café. Gainera, el broche de oro da, esate dutela tipo... Gano, horrezatik, orain mutil guztiak joten dira, neska tradizionalagoekin, Kolombiakoak, Venezuelakoak, Poloniakoak, Ukraniarrak, eta justo gainera, el Wall Street Journal behin hau, bere emazte... Emazte oia. Hori, emazte oia, Poloniakoa zan. Da, justo como que agazaltu eta Venezuelakoa, Kolombiakoa gertzen dut Poloniakoa! Eta bar da, bere emaztea. Claro, baina Poloniako ez porque esas son unas reglas. O algo así, no sé. Baina hori, nire ustez, lehengokoa bueltatuz, uste dut, euskeraz egitea... A lo que íbamos. Errazagoa ez, baina nik uste dut, errazago lortu dezakezula presentzia zure eremua. Bai, oida, osea, gutxiago, beti egongo delako gutxiago, en plan, ez nago esaten euskal animatzailerik ez daudela, edo euskal eduki sortzailerik ez daudela, baina kieraz que no, askoz gutxiago daude gazteleraz sortzen dutenekin alderatuz, porque ez da soilik Espainia maiarekin alderatuz, Latinoamerikan be askoz gehiago dauz.
Orduan... En verdad, gainera, Tracking Bilbaorek era apuntatu ziren podcasten artean, gehienak gaztelaniazko zienak, gaztelaniazko pilo bat zeuden, eta dira, pero podcast bien de random, en plan, ni ez dut inoiz ere horri buruz entzun. Eske podcast... Imposible entzute. Podcast, gaztelaniazko podcast bilbotar bat ezagutzen duzue. Nipo. Nik ez ditut podcast asko kontsumitzen, nik ere ez. Eta kontsumitzen ditudan dira los más típicos. Baina, olakoak... Baina dagoela jendea, dakila zer den maketorra tipo, bai, dago podcast bat euskaraz gazteratzuk egite dutenak. Porque nire aitak esan zion lankide batek, en plan, zure semeak podcast bat du. Porque dago txartuta como bien de gauza de euskaraz eta así. Básicamente jarraitzen du 1000 tweets, eta horrek ikusi zuen. Eta horrelakoak, pero... bien de random, eta gero jendak ez du ikusten, tipo, da como, qué guai. Ja, oza, gauza bat da ezagutza eta gero beste gauza bat da ikusta, porque ezagutu agian izena ezagutzen dute, baina ez dute kontsumitzen. De hecho, duela gutxi, pasadan astean gertatu zitzaidan, ezagutu egin dudala Landerren lagun bat, ez nekiela Landerren laguna zela, eta hasi nintzen komentatzen podcast bat nuela, eta komentatu niona makete erratia esan zean, ostras, me suena, ez dut Instagramen atera zaidan noizbait posten bat, eta sartxan esan dugu, koño, ez hau da Landerrek nirekin egin zuen hokei, eta orduan ja iglo, pues claro, Landerrek zeo zer publikatu zuenean, pues makete erratiaren inguruan, pues hori ikusi zuen. Claro. Baina, bueno, sin más. Cosas. Eta animaziora bueltatuz galdetu Sí, porque de repente un Kit Kat de guri buruz hitz egitea, porque gainera jo zuri bereziki asko gustatzen zaio makete errate buruz hitz egitea. Nire buri buruz gustatzen. Es que arregon bargara gure... Oida, tío. No, baina ez esan autorreferenziala. Osa, Josu da pertsonarik autorreferentzialera mundu osoan, tipo, makete irrati guztietan itxeirina makete irrati buruz. Oi ondo, tío. Eta ze ondo dago. Baketxoka, sustaraz. Oi da, cada logo con su tema. No, sí. Ego eukintza importante, en plan, tienes que centrarte en ti mismo también a veces. Ni soilik jakinarazi nahi dut, tipo, ikustea, tipo... Vale. Ya está. Esan nahi nun. Justo, animazio munduan. Nik animazio mota gutxi ezagutzen ditut, baina ez dut nahiko famatua dala, justo, Ghibliren animazioa, batez ere, korrígeme si eso. Baina dinot, gaur egun egiten dituzten filmak, oraindik eskuz egiten dituzte, en plan, estena guztiak eskuz egiten dituzte, ez dute ezer digitala erabiltzen, ez dakit ezagutzen duzun berproiektua edo gustuko duzun mundu hori, be. A ver, Ghiblina ez dakit, eskuz egitena bakit adiaz fondok bai akuarelak inuste tiken dituela eta nahiko, bai da eskuzko animazio, en plan, animazio tradizional, ja, eskuz egiten dien odan, en plan, o digitalen, o fizikoen egola, oi ja, idea. Baina bai diela bideko animazioak eta hoi oso guai dago, en plan, da industria batez ez zine, igual ez, baina nik uste irudeko animazioa batez ez zine mundun, eta oza, luzemetraien mundun daula esten ditugu, el efecto Frozen, ez dakit nola ditu eiken, baina, en plan, dana gehiena da 3D, batez pelikula animatutan, serietan, igual ez da bain beste. Errazago dalako 3D egitea? Ez dakit, zera presupuesto aldeti nola da, errazago animatze aldetik izan leike, baina no se... Suposatzen dut idearik pez, baina bidean egin bar dela gian dana eskuz eta irudean deko aukera hori ordenagailuak modelazio mugimenduak egiteko delako zer. Bai, horretik, eske nik 3D-a, bueno, gure gradoa da bidekoa, kasi esklusivamente, 3D lantzen dena o stop motion, o guain uste da zibarkala ikasten Blenderra, baina batez 2D, baina 3D-a gutxi lantzen da, baina bai nere idea 3D-na, bai da gehiago interpolazio tio jolasten dola, o bi posizio daude, eta orduan ja beste guztia ordena horrek itxaizu, orduan nik daketen konzeptzio aldetio baita da, hoixe, plan, 2D-a bai da, marrazki guztik zuk egin barrauzkezu, egin daizkezu orden, igual, daren modu diferente egiteko, edo, bai, forma diferente,
teknika diferentek, baina azkenen, balin badie 12 marrazki segundu baten, 12 marrazki horiek zuk eskuduzik marrazkazu, te toka. Orduan, presupuesto aldetik, eske horretik, ez dakit mano de obra osatzeagoa dan, garestikoa dan, nik ustez garestikoa dela 2Dea, baina enau seguro. Gero denbora gehiago beharko duzula bidean produzitza. Bai, batez Ghibliren pelikulak, pelikula bakoitza egiteko behar dituztegian 8 urte. Behintzat azkenengo filma 8 urte zagon dira egiten. Porque, ja, 2 orduko pelikula bat, dana, eszena guztiak eskuz egina, pues da una matada. Bai. Teknika aldetik igual bai, dala denbora gehiago konsumitzen dola, bai, seguramente 2D, baina ez dakit esaten. Baina, baita nik uste dala 3Dn goratasun hori, izan dala urte hauetan tendentzia porque bendia. Plan, efekto Frozen horretik esan dut, Frozen izan zelako eromen bat ze aldetik, takila aldetik eta hola. Eta ordu tio... Zer izan zen, 3D kolorengo film potentea? Ez, bazaren lehenago tio. Porque lehenagotik uste dut gehiago eta ezagunen daudela. Frozen izan zen loko. Baina Frozen bai izan zela nik uste Disneyko, batez Disneyko zea atalen oso loko, en plan, ja diseño aldetik ikuste dituzu Frozenen ondoren eindako zea pilo bat, bai pelikula gehienak Disneyko, eta eske dake aurpegi, oza, diseño aldetik die, bai, askoz igualagoko, askoz antzeko gok, zera, lehen dio zenduzkenak, bai, jo que se, los 101 Dálmatas, eta ezkezuna... bai dala dana eskuz. Oiek danak eskuz die, baina esan nahi dut, behanduago, que si... La isla del... O sea, la isla, el planeta del tesoro, no sé qué, Hércules taula, o sea, laroita marren inda... Bauke ala ya 3Dea, o sea, implementauta más o menos, o... Bai ikusten da, estilon zela esan, baina homogeneizazio bat, baina eske ez da bilitza, baina beste hitz bat. Bai, como que ya hartu da como bai, estandar bat, suposatzen dut, produkzio danetan erabiltzeko eta lan suposatzen dut aurrezteko. Porque badeko zu, jo que se, antzeko motor bat, ez dakit, baina behintzut bideokotan nola funtzionatzen du, en plan da, con motor grafiko erabiltzen duzuna, ona bada, bideojoko askotarako eta aurrezten duzu denbora pilo bat motore bera erabiliz. Gero, aurrera pausu bat eman nahi izatekotan, agian beste motore grafiko bat barko duzu, eta suposatut animazioan bera gertatu dela, pues Frozenekin hori como lopeto erabiltzen dute berdina beste guztirako, eta urren ego duzu hartu. Eta jarraitzen dute erabiltzen hori, porque furlo. Digo yo. Bai, igual baita ere diseño aldetik, tipo... diseño, ni horretu zaitu, tipo, como que diseño aldetik egoten da errekonozimentu bat de, vale, hau Disneyekoa da, porque honen antzera eko, eta gaina gorazeko cuando diga, pues esta es la, como de las de Frozen. Bai, bakarrik ikustean identifikatu dezakezula hori, noren edo zenpresakoa den movida. Hoi inevitablea dala, hoi beti ondala, eta, bueno, azkenen, oza, zuk ikusten bali batzu 30 hamarkadako lehenko mendeko animazio bat esango zu, joa, hau da estilo, bauk izena, Rubber Hose o mangera de goma, oza, Mickey Mouse eta Popeye eta hauek guztik, dakela estilo jakin bat, momentu nik ezalako, eta zaleko tendentzia, oi, igual, gaur egun, nola 3Dea baita tendentzian, 3Deak gehiago saltzen duen, eta Disneyko estilo, diseño estilo jakino konkretu horrek, bai Frozen, bai Anna, no seke tal, hauek guztik zera dukana, gehiago saltzen du, oda zera bat, orduan dau, industria, en plan, zeana, homogeneizauta alde hortatik, baina aparte ere egiten diela gauzak, eta ikusten dala, guain baita idala ikusten buelta bat, o buelta estilo bat 2Dko animaziora, Spidermanen pelikula berritan eta hola, bai diela estilo berrikuntza bat ematen. Spidermanen pelikula asko bazatzen den las del Spider-Verso, asko aipatzen die, en plan,
estilo berrikuntza eman duena oso jartoa da. Eta baina oso pelikula, ez que niz dut ikustik edekot, suporatzen da superonak direla, estetikamente, bueno... Eta baina, seman keda bai, la verdad. Estetikamente bai dira oso goita. Adibidez, asko gustuko dudana de Arkane, orain atera egin dela. Dela, nazten dituela, oza, orokorrean animazio bera dute telesaio osorako, baina dekote como mementu batzuk nazten dituztela animazio mota desberdinak. Eta hori da super divertigarria. Ez dut gogoratzen lehengo demoraldian askotan egiten bazuten, baina behintzat orain bigarren demoraldi honetan askotan egiten dauz, eta jo, que se, pues, flashback bat egiteko, pues de repente, de irude egiten dute mitiko como pintau, en plan, como si fuese crayon. Eta, pues, egiteko amets bat, pues egiten dute beste animazio mota bat. Orduan, hori como super originala, eta guztuko pila bat animazio mota ezberdin horiek naztea produkzio bera batean, eta hori ez dakit beste batzuetan edo beste telesai batzuetan egin baduten, baina... Evangelion. Bueno, bai, justo Evangelion egia da, baina, bueno, Evangelion da justo puntu batean, osea, ez da askotan gertatzen. Eta gaina laugarren pelikula, bueno, ikusi zu Evangelion? Ez, baita, anime aldetik bai gutxiko ikusi da, justamente, ikusi jutan bi anime, bi anime ikusi jutan ade justu One Piece eta Jojo's, eta Jojo's bendio ez dut zau, bento haure ikusteko dauker, baina hasi nahi. Baina... Ari da italiarrekoa? Bai, osea, lehenengo bi kapitulu ikusi nituen, eta baina entean nahi zein bartuela, doblatu bartuela gazteleraz, bento haure. Eta ordu nahi nahi zitxo egiten, a ber, pakelo doblen, eta hola, ez da. Ondo da, baina jendak esaten du dela txarrena. Bai? Joetatik txarrena, eta gero uste du gero dela Stone Ocean. Stone Ocean guapo da. Ni, bueno, claro, eski lehendik, oza, animazio aldetik, tipo anime aldetik bukatzeke da, uste dut. Eta, uste dut, igual ez, eski ni ikusi nun, eta esaten lehenko ez daki zenbat kapitulo, gero ez daki zenbat, eta gero gian jatea dituzte guztiak eta esot ikusi, probablemente, porque nire honetan, hasta que no, de repente no me da la cosa decir, peiratuko dute zenbat de hostia, te da dute el mogollon. Baina, bai, eta eta gara gainera ingo dute, berriz eraldatuko dute como botereak. Zariz dakit badakizun, tipo que lehenengo zeun Hammond, eta gero dira standak, bai. Porque aldatuko dute beste gauza batean, nik ez dakit best nola funtzionatuko duen, baina beste gauza bat egin gutela. Osa, baina zuk manga irakurrita aukezu? Ez, ni soilik animea, eta claro, atoraz, Stone Oceanen dela, standen azken denboraldia. Hori kontatu didate, que agian ez da guztiz egia, igual ez du guztiz ondo, oza, ez da guztiz horrela funtzatzen, baina hori ni entzun da dekot. Eta, no sé, ni uste dut, Jojo's dela como proiektu bat guapo dagoela porque da un poco a su aire, en plan... Bai, hoi da. Guztitik campo de... ez da como modetan, ez da kizer. Bueno, igual... A ver, es que claro, modetan... personaje guztik daukea rock taldeen izenak, en plan, jo que se, ikusi nunen lehenengo partea, de repente dare bi personaje izena duela Dire eta Straits, osea, da horrezan nuen, joder, tío, que personaje. Eta, jo que se, laugarren parten ja más harto, ordu arte da, pixkat zeagoa, pixkat disimulatua, baina laugarren parten, pertsonaje guztik daukea, izen, jo que se, dala stand bat dala Red Hot Chili Pepper, izena da, literalmente. Eta pertsonaje bat dela AC/DC. Eta gainera, idazten da, en plan, como si idaztiko zenu bezala AC/DC, no ACDC, sino... EISI... Hori da. Bai. Super harto. Bai. Qué bueno. Bai, ez, oso guai da. Eta, bai, oso, nola, Araki da un fan amorratu ezena. Nola, rockena taula eta rock gara jortakona. Se nota que flipas. Yo que sé, laugarren parteko, es que gaizton estan adidez, usted Queenen abesti, Killer Queen, usted dala Queenen abesti bat. Killer Queen, ya una drag queen. Killer Queen bada drag queen, fijo, daula. Bai, lehenko demoraldiko... Bai, nik dragai buruz, bai, ni puta idea ez dugu. Pues Killer Queen da super en plan, ¡Viva la República! ¡Necesitamos más derechos! Una drag queen que da super... Nada que bere pertsonaia dela politiko. Vale, es que literalmente bere pertsonaia da soy enfermera y hay que defender los derechos. Baita erentzun da dakot,
manga, tipo, demoralde bakoitza ditu dula, como estilo batekin. Bai, Eta horrekoa, claro, ni ez dakati IPs ez da con Mickey eta ez da ni idea. Eta orduan, pues supongo que sí, para quien lo goce, lo goza. Vaya, pero, no sé, digo, de estas series que dices, mira, hola, vamos, como si sacan ahí la utena. Bai, nahi joios, gustatu zen, bai, dago una movida loca, hoi da grazia, eta pixka One Piece baita, da horretik hasi zaien gustatzen, en plan, de repente ateratzen dira, no tiene sentido las cosas que pasan en One Piece, en plan, zeruko irla bat, como, no, en verdad, zerun irla bat, eta esate dizu, bai, esplikazio bat dau, te lo juro da, eta dare, laino magiko batzuk, zerun irla bat jartzen duenak, da. Hori da esplikazioa, a grandes rasgos, dare, bi laino mota, bat dala ur lainoa, itxaso lainoa, eta beste da, lur lainoa. Eta lur lainoan gainean egon zaitezke, eta itxaso lainoan gainean, ero itxeza, ondoratu itxentza. Para explicarte que barkuk hortia pasa daizkela. Claro, es que es la hostia, en verdad, pentsatzea, tipo, inventatzen duzula, movida bat, guztiz inventatua, tipo, laino magikoa. Ahora, jartzen diozu pillo bat arau en plan, claro, es que laino magikoak bi mota dauz, eta mota bakoitza, ez dakize, ezagora dituzte, honek ezin dituzte nolako eta honakoak baina honek bai, eta honek egiten dituzte hauek, eta hauek eragiten du ezakizten ba, eta zara tipo, laino magiko en plan, ¿qué me estás contando? Zeruko irlana, batez ze One Pieceen, zeruko irlako arkoa, nahi iruditzen zeiden oso jartu alde hortatik, porque gero, dare gaiztok, bueno, ez dakit, dau, laino horiekin, al final, inventatzen da nahi duena. Bai ez, hau da laino mota bat, soka lainoa izena duna, eta orduan dire soka batzuk bezala, invisible dienak, eta orduan harrapatu ditzatzen jona. Dau, laino mota hau da, pantano lainoa, hemen ondoratzen balin batzea, que no puedes salir. Momentu no okurritzen da. Ja, debo podau. Oso nada. Ez guapo en plan de asmatu nahi duzuna, Bai. Eta gainera, ari, ere nire como estilo bat gustatzen zaidan asko dela como fantasia, baina ez da fantasia dura. En plan, con norma, en plan, normas, con fantasia, pues igual ezagutzen duzu estos de nire gustatzen zaidana Brandon Sanderson eta hola. Ba, ez tirakurri, kasi, Brandon Sanderson ez tirakurri inoiz. Pues Brandon Sanderson da hori, pues de esta cosa, en plan, normas pone. Claro, en plan, tipo, dago potere bat dela como el mítico de hartzen da, liburu famatena, lehenengo ataletan ataletzen dana, eta da, zu deko sola metal bat, eta zu bultzatu, edo tiratu esakezu metal horretatik. Baina, bero, pultsatzen baduzu, zueketen duzu, como una fuerza, tipo, dago fuerza de bota eta fuerza normal. Eta orduan, zu metalezko gauza bultsatzen baduzu lurrerantz, zu altzatzen zara. Eta horrelako, claro, eta hortik egiten duzu como gauzak eta orduan, claro, tiratu ez dakizer egiten baduzu aldi berean, orduan gertatzen da ez dakizer. Edo... Bai, lege simple batetik abiatuta nintzen dezula, tipo, garatu askoz gehiago. Ka, baina legeak dauz, nire gauza, nire gustatzen zaiten berari, como que legeak egiten du gainera teoria asko egiteko almena ematen duze, karo. Estelak eta hori guapo da. Karo, hori fultatzen du ez dakizen modutan. Hau ez dakizen, zer datuk itxateke hauek biak batera, porque karo, hau dauka ezaguarri hauek, hau ez dakizen. En verdad, da como super loco, porque gure munduak dauka como bere araguak. Ba, hori da egia da. Literalmente, en plan... Norbaitek jarri du en plan, bai, aquí hay 3 leyes de Newton. Oixe. Eta, os regís con eso, en plan... aprovechate de erabili aldu zuen moduan. Eta imaginatu de repente eltzen de lagun batean que llega el DLC eta sartzen da laugarren ley de Newton. Wow. Eta da como... asmatu dugun guztia. No, snapshot. Hau da... Probablemente Newtonek zauzonetik, de repente aiautu zan arte Einstein o lo que sea, hola izango zan, en plan, las 3 leyes de Newton, de repente aiau zan Einstein eta zentzan. Egia esan, aktualki. Alda, aktualki, que pedazo. Zelako hitza, tipo, euskaratua, alda, que guapo, aktualki. Izango litzateke tan gracioso, en plan, Minecraftean bezala egiten duzura, en plan, una granja de mobs de la 1.21, baina eltzen da bertsio berria, eta ja,
granja hori ez du funtzionatzen. Pues imaginatu hori en plan gure bizitzan de, laugarren Newton legea heldu denez, ja, jo que se, kotxeak ez du funtzionatzen. Hori da, en plan, ja, mikroguinak no va. Egin dute bertsio berri bat, egin dute aktualizazio bat, elektrizitatearen aktualizazioa, orain funtzio berriak deko. Izan behar dako guapizo, en plan, que... Tu nerfeatu dute, elektrizitatea. Argindarra nerfeatu dute, ara... Wow. No sé. No sé, iba a decir basta. Los fluidos son lo que se lleva ahora. ¿Qué? Ahora que los fluidos son lo más. Vaya. Pues guapo. Ya ves. Baina hori, mundu... Zuk zuzendaria izatea edo zure munduaren zuzendaria izatea imaginarioa. Oso guapo dagoela. Eta horregatik justo alde kreatibotik uste dut hori, justo aukera hori izango duzula, basortzeko gura duzuna, eta hori. Está guapo, en verdad. Egin barko genukela zer guk, en plan, sortu mundu bat. No, es que, ves, que emozionatzen da pillo bat, Txaiten duzu, 2 minutos de aquí, zer liburuz eta jozu. Mira, es que en verdad... Te imaginau, niendo maqueto. Tío, maqueto city, tío. Es que mira, ni beti gutxi dakit, baina beti gustatu zait pilo bat 21 Pilotsen mundua. En plan, ez dakit, noizbait, ez dakit ezagutzen moduzu 21 Pilota, pues, musika talde bat. Oida, abesti bakarriak eta musika da zen la letra. Bueno, pues gustuko dut pilo bat talde hori porque daukate lore haien musikan. Baina, en plan, lore dekote unibertso bat eta haien videoklipetan daukate unibertsoen lorea. Daukate como un ente que da blurry face, que da como el que le come la cabeza al cantante, eta batzuetan letrak idazten ditu blurry face, eta beste batzuetan idazten ditu abeslariak. Eta daukate como mundu bat, que da una especie de Capitolio, eta daude bertan baituta, eta videoklipetan, disko berri bat ateratzen denean, pues videoklipetan agertzen da como la continuación de lo anterior. Eta hau como oso guapo montatuta porque fanentzat montatzen dute dana, eta ni adibidez egun batan cuando estaba viciado de eso, negoen sartuta, eta egun batan jarri zuten Twitterren link bat, eta link horrekin sartzen ziren una página secreta, deskripatu behar zenituen pilo bat, código de blurry face para conseguir el nombre del siguiente disco, horako eso, orduan, artista mundutik sortu dezakezu horrelako gauzak, eta uste dut hori gutxi esplotatzen dela, pues hori, justo musika munduan, eta guapo legokela olako gauza bat sortzea. Rollo Gravity Fallseko jasko itxezun. De hecho, esan dezuna linkena eta zeana, Gravity Falls ikusita aukezu da? Oso serio ona, rekomendau, osea, benetan flipas. 40 kapitulo, baina 40 kapitulo de pura fumada. 40 kapitulo soilik? Bai, osea, oso gutxi dira, bi temporada eta bakoitza 20 kapitulo. Bigarren temporadatik aurrean, lehenengo temporada es la hostia, eta komedia aldetik oso serie parregarria da. Eta bigarren temporada ja azte zai guztuen eta beste nivel bat, en plan oso guai. Eta baita da serie bat, da ez dena, Kiston sekretu piloa eta oso seriat oso kariño hundik da eta oso fans, oizuk esan dezuna, en plan, hemen ateatzen da, kapitulu enten ateatzen den pertsonaje hau, gero ajuten bali matzea bere izena da, no seke, eta orduan da, honen familikoa baino, no seke, eta baita, teoriak da kiston pilo batera ziren, da un misterio bat, seriak guztien zehar, en plan, dara liburu misteriosu batzuk, eta izula zeinek idatze ditu, eta orduan zein da egilea liburutakoa, eta, jako ze, igual, ez dakitze pertsonaje, azken nolako teoriak izatea, eozein dala idazlea. Eta baita egilek beak, en plan, uste da jautzala momentu bat, nun, fanak deskubritu zuen aldez aurretik zeintzan egilea, eta orduan esan zuten plan, ja deskubritu zuen dela sekretua, eta orduan esan zuten, pues, sortu zuten, zea, nola da, web horri faltsu bat, nun ateratzen zen, spoiler faltsu bat, revelazioko kapitulona, beste pertsonaje bat zala, eta no seke eta hola. En plan, konfunditzen fanak,
Ba, eske, Hostia, qué guapo. hori Oso oso, olako unibertsuak sortzea fanentzat, ez soilik bari, animazio munduan, edo musika munduan, edo, jo que se, artisteo munduan, uste dagoela oso guai, baina, eta... hori deko izen bat, ez dakit nola den, pero deko como izen bat, tipo, zure fikziozko gauza, fikzio mundutik atera aldenean, eta berrealitateko mundura joaten interaktuatzen duen, eskari bideojoko asko egiten dute. Eta horrelakoak, eske, da genero bat. Bai. Osa, llega a ese punto. Osa, hori adibidez dut, gertatzen zela, Inscription jokoan. Bai. Inscription jokoa, pues da, de repente, bideojoko bat, baina bat-batan. No, baina nire izten egiaz, tipo, joaten zara, zure Googleen sartzen duzu pagina web bat, eta pagina web hori da... Inscriptionen hori gertatzen zen, ez da? No, creo que ¿Zer hori gertatzen? Gustut, ez? Igual bai, pero ez gogoratzen. Yo que sé, a ver, ya un poco da como romper con la cuarta pared, baina, pues yo que sé, Undertalen gertatzen dena, de ezin duzu berriro jolastu, eta de repente izten zeizu bakarrik jokua. Ja, hori bai. Eta de repente sartzen zara, eta artxibo korrupto, no seke, eta ikusten duzu nola zure ordenagailuan azten direla gauzak ezabatzen, eta ez dela jokuko gauza bat, eta prestatuta gaula jokua, como zuri hori bidaltzeko. Ja, ni gehiago entzudako bereziki de Isaac, jokua. Eta pues horretan dago pertsonaje bat ja desblokeatuta dagoela, que se izan zen aktualizazio batekin, baina pertsonaje hori mundu guztiarako desblokeatzeko egon zen como ginkana bat, prestatu zutela, pues, desarrolladoreak eta hola, eta jendeak, jendeak geratu egin zen ginkana egiteko, bazen ginkanaz tipo todo loka, eta azkenan aurkitu zuten. Aurkitu bat zituzten, ez daki zenbat kontinentetan, esan tipo, Europan, Amerikan eta Asian, kofre batzuk enterrauta ez daki non, en plan, ubikazioak aurkitu bat ziren super random, eta atera eta horretan agertzen dira hiru gauza, eta horiekin batera eginda, ateratzen zuten pertsonai berri bat. Loko. Bai, super bestia. Claro, horrelakoak dauz. Cosas. Por cierto, ya dira, seritziak eta hogei, Eta hogeita bost. Zema dela mantxego. Ia hor dut erdi. No digo, bereziki busalako. Behatzitan, osa, lase, Bueno, baina, ja barko ginetek bukatzen, porque... Sí, porque no bueno, claro, osa, metro bat... Claro, hori da, osatik. Baina, bueno, pues sonarte. Bai, izan da poka abrupto, baina ez que justo fijatu nazlen, eta saldut, hostia. Bueno, baina hori, pendiente dekogu. Bai. Egin ez gero korto hori, benetan, etorri berriro eta orkestu hemen. Bidali mezu bat, en plan, bukatu dut kortoa. Bihar Bilbora no. Oixe. Eta, ojo, eta usten bai ate, eta zertzen mali mazue, nire gelako baita, porque nire gelan gelan gea zazpi. Eta nire gelan dau un talento que flipas. Nire gelan usten diaten, en plan, eke joen behaien proiektu, que lo que sea. Bai. Eta nahi duzu lagunen bat ekarri. Badintza bakarra da, euskaraz hitz egita. Bai. Y ni eso, porque batxutan ekarri da. Baina hori, esan nahi izateko ton urrengoan, pues ulertzen dut gazteiztikona etortxa bakarri, pues dalo un poco... Baina norbait ekarri nahi baduzu urrengo saiorako, reservau. Bai, agurtzea, nire zeak, nire klaseko. Hori, kontratatu gure gumpa maitia, mesedez. Bai, mesedez, noa Disneykoa el puto CEO de los cojones. Maitea. Bai, ez dakit. Kontratatu mesedez gure gumpa maitia, zuen produkzioetarako Frozen 12 egingo dizue. Hasiko hori, txalobro bat. Etortxatik. Eta eskerrik asko etortxagatik. Eskerrik asko zure. Eta horrengo podcasta, nor daki noiz izango dan. Jode, yo te digo si nor daki. A ver, noiz ateatzen da. Hori, que editatu behar dut. Pues